soinuak somatzen ez ditugunak itxasoan zean lanerako baldintza eskas ta nakurroietan edota eskoletan biren ginean zein da gai inflazioak entzuteko bengo zaintzat hartzeko zein da gai su artifizialak tarteko arreta jartzen hasteko adi egoteko hor daude inflazioak hor daude futbolarien horrazkeran azikaran nire kontrasanekin eraiki dudan lehiorik gabeko dorrean gizonezko hegemoniko txurion jarreran troiako smartphoneetan makro zenbakien ifrentzuan zein da gai inflazioak entzuteko bengo zaintzat hartzeko zein da gai su artifizialak tarteko arreta jarrita diegoteko que augari zurik ez que augari baina ez zarela zu itxourren zabiltzana zer diozu mundu guztia korrika dabilela ere ikusten dut ezin asma lasterketaren iruditu Iesaldi kolektibo bat zein da gai inflazioak entzuteko bengo zaintzat hartzeko zein da gai ala birusa aukeratzeko